txoko berria eskolatzen dut. Musikako irakasle izan erren, dagamazki beherak urte eskolatzen dut abateko problemaz nire kasu oso. Horren, pixkatu lertuko honen ibilbidea, ba, pixkatu lehen izan ez dagoen ikasketxa berat duen, ba, web horria edo. Aurreko ez dut esan, baina gai horrek atalaiakoak dira WordPressak. Horren, ikasketxeko web horria oso dinamikoa da zartzen dut. Oso dinamikoa ez ere, askero, askero, bi berri edo gehiago zintzilikatzen dira. Osa, benetan, zartzen dira ez dute, osa, informazio ugari dago zuelako ikastetxeko gugorrean eta. Horbitu zuen espektuak eta non dauden historia, non dauden, non gara, kubiak eta sistemak, guzti hori agartzen dana, baita ere gure artean aldizkariak zintzilikatu dita ditu gure bai. Gero bai ez ziketa, ba, estiloaren ezagarriak, komunitatea, dimentzioak, egutegiak, gero dago beste bat erdagoena zerbitzuak eta hori jazten dela, horrezkola eta guzti hortaz hitz egiten da. Eta gero dago beste bat irakasleak. Irakasleetan dugu, mentzako zertua, igual beste eta zizuen horrela izan da, jogun lehen horrela zeke nuen, ba, zartu ezak egula, ba, jogun dutara, ba, ari dut zizu dugu zizu maten du, zizu motrizioak egela. Nik zizu motrizioak egela, nire ordut egian, hartu egin behar dut, nire ezateko. Lehena, genuen sistema zan, ikastatxe dutaten hartu behartzen sistema. Baina hori nahi dut, nahi bat dut, ordena gai gela eta bat, edo, bideo gela da edo, etxotik anera ez hartu behar nahi zeke, ez teko hartu behar ez balio bidea, ez hartu dezaket, ba, nire hori da ondela, ba, ikusi zer, bazen da hori libre. Eta gero, edukamoz, plataforma batzen hasi gana, ba, berdina, lada azken finean, ba, falta, gura zutin elkarrezketak ikiko, nota dituzteko, hori gana, ba, orten jarri da martxan, orduan azken finean egia zen da, ba, internet eta ikartea eta ikastetxean, ba, nik ustez, inkatzen ari dira. Gero ditu gure bat bideoak, eskolak igora ere horra gertzen dira, ba, emaitzak, azken paregatuak, gero zentro hori ikusten da, dago pastoral estekadatu bai, eta hori gara beste bat, txoko berdea, hori da, ba, nik eramaten du gara. Beste guztia ez du nik eramaten, nire eramaten du, txoko berdea. Hori da, txoko berdea ikusten zuen bezala, hau izan hori zeke, egute ia saltzen da, detektuz hor, eta hor gorriz dagoena, ba, zipozatzen dela, ba, zer dagoen, egun bako izan, ba, ikasleek balena dute etxan goren bat, edo bilera den bala balin dago, ba, hor agertzen dut. Eta gero, bai du nola hemen jano nahi goz ikasleen lanak zizilegatu da ditut. Hemen dago bideo bat, ikasleekin, bertzo lehen eta bat egin ondoren, egin genuen eskola gaunez erako abezki bat moldatu genuen. Orduan, ba, aurkezko ematen genuen, eta hor dugu zintzilekatuta. Eta gero hemen gara izaten gara aldatzen. Hau ez orain dela gutxi, egin dugu kompostari buruz lan bat, ikastetxan egiten den kompostaren lan bat, ikasileek egin dute, baina hemen zintzilekatu dugu. Nik ez dut azte oso utzen ikatuen mundua, erabizu ditutuen presenak oso besara, ba, YouTube era igual, izu, ez dide sare, zik, arrazpikako, oza, oso zentzik dugu ez dut egin dugu ez bai. Horren honen, pixka bezplikatzen zirika duzuet, ez teka bat izan bat zaparte honen egazioan agertzen ari azken eta albizteak, eta goiko arrazpikatzen dut da, ba, mugit. Ba, da, ez dut egin komunikazioa, ez dut egin egotak emozio importantua komunikazioa, bai, ez da mentu guztikin, ikasle, irakasle, kogurazioekin. Orduan iritu guztikun, ba, internet nahi egoki bazala erabiltzeko komunikazioako. Ba, ez dut egin zoko guztietara. Bentzik egin desu nahi nioke zain, nik ez nahi kien, ez nahi nuen behitu. Osa, informazio berdar, eta interesa duen balakin lagu. Gero ez da berri horrezkoa, ba, beti ez dela, batzuk hartzen dute ikastetxeko revista, eta azkia bakarri guztiko dituzte. Bale, baina, inoak ez dut zatu zen, ez dago la informazio hori. Zutzilekatuta, zer gero da, donen eskura gabe. Orduan, lehen nire zuten, txostena hartzen duenean, bezkera zela uste eskola zenatatik mazatela, urte beti urte gehiantziak, eta urte gehiantziak, txostena bat, entregatzea,
gure gaztenak atiei, hemen ditugun lan guztiekin, eta gero txosten hori herrian zer banatzen du azteriko udala. Orduan egin duen duguna zen da, 2013 ikasturtean egin dian txosten guztiak ditugu zintzilegaturik. Egin den ikasturtean, bi ikasturtean, zer ikasturtean ez da bakarrik, egin den lan guztiekin. Eta gero txosten hori ikasten duren, udalak, bakatuak, erantzun bat ematen dio umeei. Eta ez dut genien baimena, akatari agarri berdintziko honetan zidu, eta gara, ez dut zidu gara, egoa esan zidu ez dut, eta zidu ez dut gara zen, eta zidu, ba, ez dut zidu gara gara gara, zintzili bat ikan, zan, txostenekan. Zintzili izan zidu. Ba, ez dut gara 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 eta arditu, azkenek urtotan, ez guztietan, zareken hau ongan dela bi urtuak izan, ba, adibidez, arte landu dugu mugikortasuna, ba, mugikortasunarekin loturiko PowerPoint edo bideo interesgarria sentsibilizatzeko balio izan digutenak, sentsibilizatzen ditugu hemen, eta esartzen dizkizu eta bideo batzuk ez da, hau daude ikusteko moduan, ba, oso bideo importante dirikila zazki eskola zen hau garen da, erabaki bat eta aldez eskatzaileak interesantzi dira mantentzio, ba, sentsibilizazioan, daude. Hor dugu ikasien lan bat, eta hori adibide batzuk. Horain hartu egiten dituguna ez dira ba, logotipo lehiaketak, eta jarri ditu hor, bertzo lehiaketak, baita ere ibaialdeen zabituak, ibaialdeko hori baita razkiak, ikasien lanak hor dugu zintzilik aututa. Ez du nahi egin dute, baina, bueno, hori du poliki bat zartzen duaz. Eta gero pixkan esplikatzeko, ba, nindu egin azkotinean albisteak. Daude, edo aziran, txoko berdak ikatzen dugunean, edo nahi zen ezko jai aurkitu zerbe konkretuki betioten da, eskumatara, esteka bat arxiboak, eta horrela ikusten da, duaz dutka esartu lehiztu, edo mezkuena da bera, edo urtean da bera, txostena da bera, bada operatzeko, nola zartu. Eta hori, hori da, bera, untoko berdea da, bere bidea, justu-justu asko honetan aldaketa bat egin behar dugu, bueno, erabaki dugu aldaketa bat egitea. Dala, hemen ikertzen zian notiziak edo albizteak apiteko mejora da, horrekuntza bat, agatzi hemen ikusten zuen hau eta bat. Hor, hor du, konturatu gara, zaharela gutxiago dituela albizteak, hemen ikinu dizkio, edo albiz, orokorrean ikinu dizkio. Argaztiakin. Orduan, urrun eukazetako edukuntza, eskoetakun da eta bateko aldizteak, agertu beharrean, txoko berdean, eta hemen, txikiz, agertuko dira, orokorrean, gero ez da garrazet ongo, tokatzeko artxiboetan angalako, artxiboak, eskoetakun eta eta gara, hor da urban ongo dira, nio, zarrera gehiago izateko, bakariko dugu, bestekin batean, hemen, hori zengo hori, kobekuntzeko bat, eta hori berdine, gale alto gale moa, nire partetik gale moa. Urasen partitzea, zemendu gula zindutea, hori bat dut duzu, eskatzen duzu eto lako tumiratikean. Bai, egia zen da, ikastetxeko gorrian, zahera asko izaten ditugu, eta gurasoa asko zotonte nahiko. Gero argazkiak adibidez, argazki pila bat zuzileratzen ditugu, eta ez duen nagoeko edazen ikusten, eta ba, igual okutu maztea kampari batera, irtera batera, baina bizkara egin. Nik datuko izaztik da, kiri dukatiko da ditzen dela, baina zarrera asko izaten dituzte. Horrein ba, ez dugu horrelako argazkiak ikusten da gara. Ba, nik uste gara zuni beraiak oso nik horretak bat eurako eguneratuta bat dugu. Lan bat izkatzen duen, jende asko lan, eh? Osa, ni txoko berri alamaten du, baina nire badaude bost pertsona iluriatu gabe, ontan ordu izkatzen duen dugu. Eta dena azkizar izkatu du, ez dugu almatu bat izkatzen. Musikan, ikasten dugun izkerbait, eta ordu honean, zer egin ordenazioa zuten ikasilekin, edo internetaz zuten ikasilekin. Ba, ematen zaile pendrive batean edo paperean ez. Osa,
hori kontentatuta dago. Nik esaten nuen YouTube katxe resistentzuna, hon badaki, bakatxe egiten dizuzu, eta bat iluzu tendere batean. Zain nio zailera azken egin gabe ez gurako internet konezio ditu gorren abadurik. Osta, modlatzen da. Behar, hori azten zain zaki esaten dut, bat dutik azten zain ez dago bat ez dutela donek. Igual, konezio ditu, hori azten da, hori.